Atzegiko langilea gara, labeko delegatuak, eta gabiz borrokatzen hitzarmen duin baten alde, 9 bilera euki ditugu ja enpresakin, eta oin arte ez dugu asko lortu, 2000 lan ordu itxen dugu lan, eta hortik 400 eskaku konputatzen, eta bueno, hori da batez be guretako importantiena, baita 24 orduko turnuetan deskantzu ez eukitzia, konsiliazio familiar, sozial eta pertsonala ez eukitzia, plusak ez dauzkogula, eta bueno, gabeko plusa daukogun hori ez dela benetako plus bat, baizik eta soldata basetik ataratako diru kantitate bat. Eta gustuko jakun, borrokatzen jarraitzia eta gure lan baldintzak hobetzia. Eta hortaz haratago, kalitatezko zerbitzu bat emutia, ze ordu askotan zerbitzu minimotan itxen dugu lan, pertsona bat sortzikin eta etorkizun baten pertsona bat, langile bat, 8, 16 edo eta 24 erabiltzaileen zaintzan egotia.